Conan. Bueno, ni bakarri pare bat oar ematera nator. Atzo, bueno, gehien txuenak hemen egon zinaten, eta eguna primeran juntzan, ez? Gaur ere, ba, egun intentsoa eta interesgarria daukagu. Baina, pare bat oar lehenengo, zue gazte bezala, sare sozialak erabiltzen dituzuen horretan, ez? Gogoratzea, traola erabiltzeko, ikergazte 2023, izan ere, ba, gu oso kostiente geha hemengoa ederra dela, baina bo, kanpokoek ere jakin dezaten, ez? Eta Instagramen ere esan didate badagola, ba, ez? Ikergazteko kontua, eta ba, jarraitzeko, eta arekin lotura egiteko zuen gauzak jartzen ditu zuenean. Bigarrena, gogoratzea, edo entzunetzen nuten ontzat, ba, jakinaraztea, ez? Aurten edukiko dugula proiektu deialdi bat, ez? Ikergazteren izenean, ez? Disziplina arteko proiektu deialdia, eta oraindik deialdia ez da zabaldu, deialdia ekainaren batean zabalduko da, eta arau zehatzak ikergazte amaitutakoan jarriko ditugu egunean, baino karpetatxoan badaukazue ba, nondik norakoak, ez? Disziplina arteko taldeak izan beharko dira, 9.000 euroko diru laguntza bat izango da, ba, 18 hilabetetan ba, zuen ideia bat aurrera eramateko, ez? Baina, bueno, ba, proiektu buru izateko aukera, edo ez zuek buruan daukazuen hori egiteko aukera izango litzateke. Eta, bueno, ba, badago saio bat, ez? Hori dinamizatzeko, edo pixka bat, ez? Batzutan, otzean, papertxuriaren aurrean, zaila egite zaigu pentsatzea zer dan egin dezakeguna, edo norekin egin dezakegun, ez? Edo orduan, gaur arratsaldean egongo da, iruterditatik, bosterdietara, saio bat, proiektu sorkuntza hori, edo ideia zaparra bat sortzeko, edo harremanak egiteko horretarako, ez? Eta, bueno, ba, saio horretan parte hartu ahal izateko izena eman behar da, eta izena eman behar da, ba, eguerdiko 12ak baino lehen, ez? Saioa aurrera eramango dutenak, ba, jakinaren gainean egon daitezen, ze talde izango dan, eta nola kudeatu talde hori. Beraz, bueno, ba, animatu nahi zaituztet, ez? Ba, gogoren bat, edo horren gaineko kezka bat daukazuenak, ba, izena ematera. Esan, proiektuen inguruko saio dinamizatua bi ordukoa izango dela, ez? Eta horrekin paraleloan hiru hitzaldi egongo direla, aukera egongo dela beraz, saio horretan parte hartu eta gero azken hitzaldia entzuteko, ez? Osasun mentalaren ingurukoa dena, ez? Eta uste dut denak kezkatzen gaitun gaian ingurukoa dena. Orduan, nere aldetik besterik ez, eta ba, gaurko egunari bide emango diogu. Bai, ohartxo bat, orain maiatu ginen itzali aukiko dugu, gero hemen txeberta mikro aurkezpenak, eta jarraian kafea. Kafearen ondotik, ba, ahozko aurkezpenen saioa dago, eta saio hori 11:30 hasten da, baino aurkezpenak egin behar dituzuenok, ba, kargatu behar dituzue aurrez aurkezpenak dagokizuen aretoan. Orduan hoiek 11:00 eta 16:00 mesedez egon zaitezte dagokizuen aretoan. Areto honetan zientzia eta naturzientzietako lanak aurkeztuko dira. 6. aretoan izango da giza zientzietako lanen aurkezpena, ez, honen atzean da honen, eta beste bat atzerago, 7. ingenieritza eta arkitekturako lanen aurkezpena. Bueno, ba, hoxe, egun hona izan, eta besterik gabe bide ematen diot itzaldiak. Eskerrik asko Olatz, egun hon, berriz ere, guztioi. Programatik kanpo
esan beharreko ez dakit programatik kanpo edo programakoa den esatera noana, baina barkatuko nau mailak. Lehenik eta behin Juan Mari Irigoyenen aipu egin nahi dut. Ez dakit zenbateño hola zentzu ertzian komunitate zientifikoko kidea den, baina esan beharrek ez daukat idazleek ere elikatzen dutela, berritzen dutela hizkuntza ta denok ari gehala itxasontzi horretan norberea edo bere honena emanez eta uste dute zor diogula lehen aipua. Bueno, Juan Marirenak irakurtzeko esan eta aurrera egingo dugu. Ia esan gustu handiz aurkeztuko dute Maia. Maia dugin, ez dakit oso ondo, nola ez dut dugin, edarki. Eta Maia ustu dela, bueno, mugen gaineko ikerlari bat, edo izan esan daitekela ala dela, bere bizitza hola, bizitza akademikoa, pixkate ikusita, Azparnen sortua, baina Bordelen ikasizu, Baionan ere aritu da, Gasteizen ere bai, Cambridgeen ere bai, oaintxe Baionako ikerren laniten du, azkeneko zen arresen ikerren 2017 azkeoztik ikertzailea da, bete-betien, esango nuke. Hizkuntza laitza esaten dugun etxaundi horretan, sintaxiaren zera, gela, betetzen du batipat, eta euskararen gramatika, eta horretaz itzingo dugu, horretaz ere itzingo dugu edigu gaur, baina hizkuntza aldak hartuasuna ere oso aurrian dauka, eta itzordena, egitura kontuak azartzen ditu, esango nukenik batipat, itzordena bereziki, oaingoa garai batekoa, bueno, ustute hortan ari dela batipat. Argitaralan asko ditu, hemen ditut, baina ez ditut irakurreko, gainera badakizue, zera. Sartu eta seituan eskuratuko zenituk ezela, baina bai esan nahi dut, bai ingelesez, bai gaztelaniaz eta euskeraz ere emaitza asko eman eta ematen ari zaigula eta emango digula, seguru. Eta, bueno, bi aipatuko ditut, gure honekin zirikusi zuzizena dutelakoan, inguman, begiratzen baldin baduzue, bueno, beti da, hurbil bide bat, inguman begiratzea, baditu, 10 gora, erreferentzia, eta Udako Euskal Unibertsitateak argitaratutako argumentu isilak eta hizkuntza aldakartasuna, aipatu nahi du bereziki, bain justu UEUk argitaratu zuelako eta euskeraz zelako. Esan bezala, lan asko argitaratu ditu, batzordeetan lan egiten du, elkarrekin beste persona, beste ikertzaile batzuekin argitaratzen du, bakarrik ere bai, eta oso bizitza emankorra du, oso emakume emankorra da Maia, biztan da. Eta bukatzeko, bueno, gaurko itzaldi gaia, hemen jartzen duenaren arabera, gramatikaren mugak, euskararenak, guro baitan daude gehienak. Nire oso titulu sugerentea iruditu zitzaidan, ze bate baino gehiago behar bada pentsa dezake, gramatika hor liburu horretan idatzita dagoen ez dakiz zer dela, uste dut deno daukagula, ez da, barnean gramatika, eta mugak ere aipatzen dituzu ez da, muga politikoak eta fisikoak bezala behar bada, honetan ere mugak gure buruan daudez, eta, eskerrik asko, Maia, zure aurkezpen egiteko, zer aukera emateagatik, eta zurea da hitza. Mila esker zuri, esabete. Lehenik hori handia da, enetzat gaur hemen izaitea, ikertzaile gaztean aintzinean, gramatikaz mintzatzea, eta hortako eskertu nahi ditut UEUkoak eta batez ere ikergazte antolatzen duzuenak, aukera hau emaiteagatik. Bai, gramatikaz mintzatuko naiz, eta igarran, aipatu dituzun gauzainitz torriko dira aurkeztuko ditudan gaien artean. Eta gramatikaz mintzatuko naiz. Beraz, hemen denak elebizunak gira, gehienak eleanitzak ere, egunerokotasunean dugu ohitura
hizkuntza batetik bestera pasatzeko, eta beraz, egunerokotasunean ere, gogoeta batzuk baditugu nahiala ez hizkuntzaren inguruan. Badugu euskaldunek, egoerak hortara eramanik, jakinik genera euskara hizkuntza gutxitua dela, badugu kontzientzia linguistiko sendoa. Bai, egunero baditugu galderak, ez, hau kalko bat da, ala ez, hau nola itzuliko dut beste, beste hizkuntza honetara. Euskara estandajean edo batua erabili beharko nuke hemen, edo beste aldaera bat, eta bai, eguneroko, gure eguneroko tasunean hori dugu. Hala ere, gauk aipatu nahi nukeena, dira, hizkuntzen alderdi batzuk behar bada ez ditugunak sobera. Nola jan, eman dakotzat hartzen ditugunak ainitzetan. Bai? Hizkuntzen beraren nolakotasunari lotuagoak direnak. Lotuak direnak. Eta hortarako, sintaksitik abiatuko naiz. Hizkuntzalaritzan, beraz, hizkuntzalaritza pixkat egin duzuen entzat, hizkuntzalaritzak arloa iniz ditu, fonetika, fonologia, semantika, morfologia, sintaksia badu ere, soziolinguistika, psikolinguistika, eta bar. Ni sintaksilaria naiz, eta ikuspegi horretatik mintzatuko naiz, naiz gaur. Hemen, zerrendatu ditut, olako gai batzuk edo, elarazi gaur, bai, itzaldi honen bitartez, elarazi nahi nituzkeenak. Ez ditut, hola, zerrendaturik bat bestearen ondotik landuko, baina han hemenka agertuko dira gaien artean. Lehen zera da, lehen ideia da, hizkuntzak azkenean direla hiztunek ditugun hiztunek dugun ezagutza dela hizkuntza bat. Hizkuntza gure barne ezaugarri bat da. Hizkuntza ez da existitzen hiztunetatik kanpo, ez da munduaren ezaugarri bat, baizik eta guk gure baitan dugun zerbait. Eta hori funtsezkoa da sintaksia egiteko. Beste gauza bat da ere hemen zientzialari publiko anitzunen aintzinean, nahi nuke pixka bat itzaldi hau erabili ilustratzeko nola egiten den zientzia sintaksian. Bai, biziki metodologia simplea da, deduktiboa, hipotetiko, induktiboa, eta beraz, hau hartzen dut pixkat parada baten gisara erakusteko gauzak nola egin daitezken metodologiaren aletik edo. Gero, hizkuntzen izaeraren, bai, nolakotasun hori hori dagokionez, ideia nagusiak edo transmititu nahi nituzkeenak, azken hiruak dira. Ale batetik, egitura funtsezko nozioa dela gramatikan, dena hortik abiatzen dela. Ondotik, hizkuntzak egin handi batean arau multzoak direla. Hizkuntza bat ezagutzea, da maila abstraktu batean, arau multzo bat menperatzea, arau multzo bat ezagutzea. Eta arau horiek dituzte finkatuko, hizkuntza batekin egin daitekeena eta egin ezin daitekeena. Eta bukatzeko, pixka bat, ezera hizkuntzen anistasunak ondutan harturik, eta euskara aipatuko baitut batez ere pixka aratago joanez, hizkuntzalarkortasuna ere aipagai izanen dut, hizkuntzak biziki desberdinak dira, bai, alako diferentzia handiak ikusten ditugu hizkuntza batetik bestera, bai ikusiko dugu ere nola preseski egitura ondutan hartzen dugularik alakortasuna hori mugatua den. Bai? Eta hain batean, hizkuntza guziak berdintsuak dira. Beraz, lehen gaia, egitura. Egitura, sintaksiaren oinarrizko kontzeptua. Bai? Eta hemen, bai. Beraz, nola heltzen gira egituraren nozio horretara? Sintaksian edo gramatikan, abiapuntu dugun unitatea, ikergaia, esaldia da, perpausa, zehazkiago. Bai? Zer dira perpausak? Pentsatzen balin badugu, perpausak, jandezakegu esaldiak, direla hitz kateak. Mintzatzen girenean, hitzak gauzatzen ditugu, auskatzen ditugu, bat bestearen atzetik. Gauza bera, keinu hizkuntzetan ere, keinu hizkuntzetan, ez dira ahozko hizkuntzak, baina keinuak ere bat besten atzetik gauzatzen dira. Baina, ardezagun momentu bat gehiago ideia hori pentsatzeko benetan kateak dira.
Artzen badugu egiazko, hemen perpaus bat, bai? Esaldi bat. Goizean goiz eguzki zabalak gaueko intza ale hortu du. Itz kate bat da, oskatzen dudanean soinuak itzak bat bestearen atzitik etortzen dira. Baina begiratzen dugularik eta esan nahi batez ere kondutan hartzen dugularik, ezin daiteke ezan goiz itzak hemen harreman bera duela bere ezkerreko eta eskuineko itzarekin. Ez, bai, goizean itzari lotuagoa da, egin batean, bai, besteari baino. Pentsatzen dut ados izan entzireztela enekin multzokatzea hau proposatzeko. Goizean goiz, ikuski zabalak, oi, barkatu, gaueko intza, eta lehortu du. Zer erakusten digu horrek, esaldiak ez dira itzkate soilak. Bai, esaldietan, beste maila batean, multzokatze batzuk baditugu. Multzokatze hori agerian emaiteko, edo, bai, pixkat sakontzeko multzokatze horrekin gertatzen dena, sintaxilariek bizik emaite dugu ambigotasuna erabiltzea. Ambigotasuna hartzea abiapuntu gisa. Zer da, zer dira esaldi ambigoak zera, nola jan, sintaxilariei interesatzen gaituzten sintaxilariak interesatzen gaituzten moduan dira, izanen dira egitura batzu, hitz multzo batzu, esaldi batzuk bi adiera izan dizaketenak, bai? Hitz leho bera bi adiera edo gehiago egiajan, bai? Modu batean edo gehiagotan ulertu daitezken. Eta hortarako hemen ekarri dut hau. Hau da, duela bizpairu haste edo joan nintzen lagun tale batekin jatetxe afaltzera. Eta menua aso egitean, azken burukoen artean, postre, azken buruko postrean edo desarten artean, hau agertu zaigu. Gazta eta gozoki tofizko tarta. Euska lausua ikusten da, argazkia gaizki atera nuelako. Eta hor sortzen zaigu galdera mai inguruko ahi bai. Zer da hau? Zer proposatzen digute? Gazta eta gozoki tofizko tarta bat dena, ala platerean aterako digute gazta eta gozokito fizko tarta. Galera importantea da. Maitza, juntz desberdina da. Eta hemen ikusten dugu behiz ere multzokatzea lagungarri dela. Pentsatzen dut bere ala ikusten duzula hemen, bai, bi aldiz ezagitut gauza bera. Bakoitzak adiera bat, zera, nola jan, elarazten du, bai, multzokatze bakoitzak. Lehena da, postre bakarreko adiera, bigarrena da bi postretakoa. Multzokatzeak erakusten digu hor gertatzen dena. Hemen, adarkatze honekin ikusten dugu juntadurarekin zerbait gertatzen dela bigarren adiera horretan, bai? Eta juntagailua etortzen da, eta bi aletako osagaioiek edo batzen ditu, eta erakusten digu bi postre direla. Multzokatzearen ideiarekin gainera pixkataratago joiten algira. Multzoen bahnean identifikatzen adituko beste multzoak. Lehen adiera hortan, bai, zer dugu, badugu tarta bat. Eta tarta itzaren ezkerrean diren elementu guzioiek erakusten digute ze izanen diren tartaren osagaiak. Bai, gazta eta gozoki tofia. Gauza bera iten aldugu bigarren adieran, badugu tarta bat, kasu hortan tartaren osagaiak gozoki tofia da. Eta hori nora tago, gazta eta gozoki tofi multzo horretan, bai, beraz, berriz eginen dut, hortik, horra joan gaitezke, ikusten dugu, osagaien artean bi direla, bai bi osagai ditu tarta horrek, gazta eta gozokitofia. Multzoak, multzoen barnean multzoak, multzoen barnean multzoak. Hori da, ambigotasunak erakusten diguna. Baginon itzkate bat, erran dugu itzkate hori bi modutara ulertu daiteke. Baina nola esplikatzen aldugu bi esan nahi izaitea? Esplikatzen dugu erranez itzak manera batez edo bestez antolatzen dire, antolatu edo ahemandu daitezkeela hizkuntza bakar batean, bai? Eta horren arabera, ba, biztan da, antolaketa bakoitzak zentzu bat emanen du. Hizkuntzalariek, beraz, salto bat emanen dut hemen, ikusi duzue juntadura nola hiru adarrekin edo adierazten dudan hemen, bai? Juntadurak lotzen ditu bi horiek eta hiruen artean osatzen dute osagai handiago bat. Sintaxilariek representazio modu hori erabiltzen dugu. Multzokatzearen ordez, alako adarrak edo erabiltzen ditugu erakusteko nola elkartzen diren hitzak, bai, azkenan multzo handiagoak sortzeko. Hemen, ja. Erreusitzen dudan.
lehena da, lehen adiera, postre bakarrikoa. Ta ikusten duzu, zer dugu? Ba dugu tarta, ta tarta zerekin elkartzen da. O, beste osagai osoarekin, bo, ez zaitu sobera ongi ateratzen, baina ikusten duzu, ez? Tarta eta bere osagaia, gazta eta gozoki tofia. Eta gainera, osagai horren barnean, bere izten ditugu, juntagailuak lotzen dituen gazta eta gozoki tofia. Bigarren adiera zer da? Kasu honetan, bai, gert, nola jan, hemen astapenetik edo bere izten dira bi elementu, bi gure bi postreak. Bai? Juntagailuak lotzen du alde batetik gazta eta bestetik gozoki tofizko tarta. Multzokatzearekin egin dugun gauza berbera da hemen, zera adarkatze horrekin edo adierazten dena. Zer erakutsi dugu? Erakutsi dugu hizkuntzak, perpausek, egitura dutela. Ez badugu multzokatzea erabiltzen, ez badugu adarkatze hori erabiltzen, ezin dugu esplikatu nolaz gure hitzkate horrek bi adiera ukan ditzaken. Bardugu onartu, hitzak antolatzen direla, eta modu batera edo bestera antolatzeko ahalmena dutela. Bai? Eta azkenean zer da, ez ditugu egiazki, ez dugu egiazki esaldi bat edo ba, postre izen bat bi adierarekin. Ez, baditugu, erabat desberdinak diren bi egitura, bakoitzak bere esan nahi ematen du, eta pixkatko inzidentziaz bezala, bien emaitzak hitzkate bera emaiten du. Beraz, hori da, ambiguotasunaren zat sintaksilariek emaiten dugun azalpena. Itzul gaitezen gure jatetxera, ongi, ulertu dugu orain zer gaitik bi, nola jantzer, nondik sortzen zaigun arazo hori, ez dugun ulertzen, zer gaitik ez dugun ulertzen zer den benetan aterako liguketen postrea, baina ez guzu, zurik ezakigu zer den aterako dutena. Beraz, euskaldun guziek, kasu hortan egiten duguna, egin genuen gau hartan ere, hori itzuli, eta erderazko itzulpena begiratu, kasu hortan gaztelera zen. Ea gaztelerak laguntzen gaituen, misterio argitzen, misterio tipia. Tarta de queso y tofi de caramelo. Bi zentzu, izan daiteke postre bat, bai, postre bat, edo bi postre, hemen ere. Baina behiz ere, azalpen mota bera aurkitu dezakegu. Horrean, atzeko egiturak digu esplikatzen nolaz gazteleraz ere bi adiera edo esleitzen aldizkiogun izkate hori. Izan daiteke, una tarta, bai, tarta bat osagai honekin, keso itofi de caramelo, edo izan daiteke, bai, juntagailuak elkartzen dituen bi postre, tarta de keso, itofi de caramelo. Beraz, pentsatzen dute denek ikusi duzuela misterioak soluzioa baduela, eta egia jan, naiz eta gaztelerazkoa ambigua izan soluzioak hartzen digula, zer gaitik, bigarren zentzua desberdina da euskaraz eta frantsesez, gogoan bali mazua euskarazen gazta eta gero tarta bat, aldiz eman badugu gazta tarta eta gero beste zerbait. Beraz, bigarren adiera hori desberdina da bizkuntzetan, lehen adiera berdina. Bai, beraz, badakigu orain, zer den postrea, postre bakarra, tarta bat osagai guzti horiekin. Berriz ere geldi gaitezen pixka bat hemen, konparatzen bai baitugu euskara eta gaztelera ikusten dugu funtsan gauza bera dela, zentzu horretan, bai, postre bakarraren zentzuan. Bat dugu tarta bat, eta tarta hitz horrek, ezkerrean hizkuntza batean, eskuinean bestean, baina badu alako loturiko edo asoziatutako multzo bat, zehazten duena ze osagai izanen duen, bai, ze osagairekin egina den. Dena pixkat, denari zentzu pixkat emaiten balin badiogu, zer dugu bizkuntzetako, bai, bi hauekin, bi hauek kondutan hartzen balin baitugu. Bizkuntzetan, esan nahi bera lortzen dugu, bai, tarta bakajaren, postre bakajaren zentzu hori. Itzkateak, ahun desberdinak dira. Bai? Itzkateak desberdinak dira euskaraz eta gazteleraz, itzak desberdinak direlako, ba ez hori bakarrik. Itzkate horretan ahas ordena desberdinean gauzatzen ditugulako. Bai? Hortako korrespondentziak kurutzatuak hor. Baina nala ere egitura kondutan hartzen balin badugu, egitura, manera abstraktu batean edo so eginik, egitura bera dute. Biek, bi hizkuntzek, kasu honetan. Badugu tarta bat, eta bere osagaiak.
tarta bat eta osagaiak. Bai, hemen zuhaitzarekin adierazten dut, multzokatzearekin edo eginaratzena lehenago. Eta bietan, juntagailuak juntatzen ditu osagaiak, bai, gazta alde batetik eta gozoki tofia. Keso, tofi de karamelo, bai, juntagailuak egiten duena. Bizkuntzetan, beraz, egitura bera. Piska labur biltzeko orain arte egin duguna, zer ikasi dugu postretaz mintzatuz. Alde batetik, perpausak ez direla soilik hitz kateak, egia da euskatzerakoan, keinuak egitekoan, kate moduan edo gauzatzen ditugula, baina ez ditugu hola sortzen. Iztunak mintzatzen direnean, ez ditugu zuzenean kate formatuan sortzen. Sortzen ditugu egitura batean sarturik. Egitura hori hierarkikoa da. Ejan nahi baita, sinpleki ez dela, osagai guztiak ez dutela aheman bera beren artean. Ez dutela maila bereko ahemana. Bigarren gauza, hizkuntza guztiek, piskat, bai ez tapen sendoak egiten ditute, baina hizkuntza guztiek izaera bera dute sakonean. Hori, baina piskat komplexuago da, baina ala ere ikusi dugu egiturak aztertuz, euskaraz eta gazteleraz berdin soazen egitura ginuela bi egituren atzean. Orain arte ikusi dugunetik ere, ikusten dugu zer den hizkuntza bat, zer diren hizkuntzak eta zer den hizkuntza bat jakitea. Hizkuntza bat jakitea da, biztan da, hitz multzo bat jakitea. Hizkuntza horren hitzak ezagutu behar dira. Baina ezagutu behar dira ere, hizkuntza horretan esaldiak egiteko edo bai gauzak adierazteko edo aplikatu behar diren arauak. Bai? Euskara dakit, euskararen arauak ezagutzen ditu dalako. Interfase efektuak ere kontutan hartu behar dira, ejan nahi baita kasu honetan adibidez, naiz eta nik perpausak sortzeko egitura bat edo erabili, gero mintzatzen naizenean ezin dizuet bota egitura. Bai? Ala behar ez mintzatzeak behartzen hau hitzak bat bestearen atzetik ezartzea. Beraz horrek ere formateatuko du perpausen forma. Eta azkenik, ezagutza hori oarkabekoa dela. Bai? Denek euskaradekigu, baina ezakigu zer egiten dugun zehazki perpaus bat sortzen dugunean. Eta hori da hizkuntzalariak egiten saiatzen giren azkenean. Oarkabeko barne ezagutza hori ateratzea. Beraz, orain, kontsiderazio orokor horiek pixka bat hortan utzirik, euskararen gramatikaz mintzatu nahi nuke. Eta hortarako itzordena aipatuko dut. Mai hurbiltzen ari niz, ene ikergaia denera. Euskarazko itzordena. Pentsatzen dut denek baduzuela ideia hori euskaraz itzordena aski askea da. Eta preseskien ikaren dut, ez, sasi askea da. Bai, askatasun horren giberean, bada arautze zohotz bat. Beraz, askatasun hori pixkat fite, bai, azkar bihitzetan esplikatzeko. Euskarazko esaldi bat dugun, hemen, kantu ezagun batetik hartua, sintaksiako irakasleek hainitz erabiltzen duguna. Aitak, amari gona gorria eskaini dio. Hori da, hizkuntzalariek hitz orden neutroa edo oinarrizkoa deitzen duguna. Hitz orden neutroa zer da, subjektu osagarri aditz ordena. Euskaraz, bai, hori da kontsideratzen duguna. Gero ikusiko dugu pixka bat xehetasun gehiagotan. Baina ez da hori posibilitate bakarra. Hitz hainitz ditugu esaldiuntan eta ordenatze hainitz posible dira. Amari aitak gonagogia eskaini dio, amari gonagogia eskaini dio aitak, gonagogia aitak, denak dira zuzenak euskaraz. Hortik askatasun ideia hori. Bai, euskararen gramatikak alako askatasun bat emaiten duela. Hasiko gira pixkat deskorapilatzen hor gertatzen dena. Bai, ikusteko ez dela benetako askatasuna. Orden, oinarrizkoa den orden hortan aditza azkenik dela erraiten dugu euskaraz, bai? Gorriz ezagri dudan hori, bai? Aditza azken elementua da euskarazko oinarrizko ordena duen perpausan. Beste, zerrendatu nituen beste posibilitate horien artean so egiten hasten badin bagira, ikusten dugu aditza ez dela alaber ez azken posizioan. Beste toki batzutan, bai, perpausaren, beste kasik edozen posiziotan agertu daiteke, gorriz. Zer gertatzen da ere esaldi horietan, aditzaren ezkerreko elementuak hartzen duela
izaera edo pixu berezi bat. Aitak eskaini dio amari gonagogia, edo amari eskaini dio aitak gonagogia, ez da gauza bera. Badira zentzuan nabardura batzuk. Nabardura horiek ajapatzen ditugu, eta euskaldunek edo dakiguna da noiz erabili behar dugun bat eta noiz bestea. Hai? Noiz erabiltzen dugu bat eta noiz bestea. Aditzaren ezkerreko elementu horrek badu pixu berezi bat, hartzen du alako perspektiba bat, enfoke bat. Bai, hori da euskal gramatikariek galdegaia deitzen dutena, edo fokoa. Eta da nola baito airean, batzutan esaldiek galdera bat erantzuten diote, bezala behar ez, beti. Baina, hor, galdera bat edo bada airean. Aitak eskaini dio amari gonagogia jaiten badut, bada galdera bat airean, eta da nork eskaini dio amari gonagogia. Amari eskaini dio aitak gonagogia jaiten dudanean, galdera desberdina da. Galdera da, nori eskaini diot, diot. Ados? Beraz, adizaren ezkerrean den elementu horrek badu pixu hori. Galde gaia deitzen duguna, nolabait airean den edo galderari erantzun bat emaiten diona. Beraz, ikusten, hasten gira, eskema ez dela honek, bai, irudikale zakeena, ez da edo zer gauza egin daiteke da. Ez. Gauzak egiten ditugu, ahazoi batengatik. Aditzaren aintzineko posizio horrek badu pixu berezi bat. Gatozen berriz, oinarrizko itzordenera, alako, zenbait minutu hartu nahi dituzke, hortaz mintzatzeko, berriz errelebantea bilakatuko delako. Errandugu euskaraz, oinarrizko ordena dela subjektu osagarri aditz. Osagarri aditz, aditz osagarri ordena, ordenari importantzia maiten diogu hizkuntzalariek, gero ikusiko dugu zergatik, eta munduko hizkuntzak so egiten balin baitugu, bai, osagarria aipatzen dudanean, da, adibidez, irakurri bezalako aditz batek, liburua hartzen duenean, bai, liburua irakurri, bi elementu horien arteko ahemana. Beraz, munduko hizkuntzak bi multzotan banatu daitezke, batzutan osagarri aditz ordena dugu, liburua irakurri, euskaraz bezala, besteetan aditz osagarri ordena, eta ala gertatzen da gazteleraz, frantsesaz eta inglesez, hemen inglesez jaiteko, read the book, ez da the book read, baizik eta read the book. Munduko hizkuntzak gutxi gora bera, erdi eta erdi banatzen dira patroi bat eta bestearen artean. Gauza bat interesgarria da hemen hizkuntzalarientzat. Eta da, hizkuntzetan, hizkuntza horietan, beraz, bi multzo horietan, aurkitzen direla ere beste joera batzu, erabat paraleloak direnak. Artzen, beraz, aditz batek osagarriarekin duen ahemana, buru osagarri ahemana deitzen da sintaksian. Eta horren atzeko ideia da, lehen hitz batzuk behar dute la zerbait eskatzen dutela osatuak izateko. Bai? Buruak dira eta osagarri bat eskatzen dute. Aditzek, aditz batzuk irakurri bezalako aditz batek behar du osagarri bat. Bai? Baina aditza burua den bezala, beste kategorietako hitzak ere buruak dira. Beraz hemen baduzue, zerrenda hau, hemengo hau, bai, A artikuloa edo determinatzailea burua da, eta ze eskatzen du, berdu izen bat, berdu izen sintagma bat. Tik, bai, posposizioa edo, bai, tik posposizioa eta beste posposizioak ere berdute izen sintagma bat, berdute zerbait osatzeko. Gisa berean, aditz laguntzaile bat ez ade osatitzik gabe, aditz sintagma bat behar du, eta la bezalako mendera gailu bat aurkituko dugu bakarrik menpeko perpaus bat balin bada. Bai? Beraz horiek guztiak dira buruak osagarri bat eskatzen dutenak. Gusten duzue, pentsatzen dut, argi gelitzen dela taula hontan, euskararen hau begiratzen dugunean ikusten dugu buruak beti osagarria ezker hartzen duela. Edo zein izanik ere burua. Sinpletzen ari naiz, salbuespenak badira, baina ari naiz joera oroko jadu aipatzen. Aldiz, inglesa bezalako hizkuntzan, dena da ispiru irudia. Burua beti osagarriaren aintzinetik ikusiko dugu. Read the book, by the road, eta bar. Egan nahi baita, ez da bakarrik osagarria eta aditzaren arteko ordena banatzen dena bi multzotan munduko hizkuntzetan zehar. Baizik eta ikusten duguna dela joera bat. Joera bat buru guztien eta beren osagarrien arteko ahemanean. Bai? Euskara bezalako hizkuntzetan osagarria buruaren aintzinetik joaiten da eta besteetan burua osagarriaren aintzinetik.
sintaxilariek horren irudikatzeko berriz zuaitz errepresentazio horretan, isarekin adieraz genezake ezerten burua, eta nola hartzen alduen osagarria ezker edo eskuin. Eta perpausaren egitura ere buru eta osagarrien arteko harremanean oinarritzen denez, hemen ere sintaxilariek eginen duguna izanen da alako zuaitzetara iritsiko gira, bai? Artikuluak behar du liburu bezalako zerbait, baina bien artean osatzen dute determinatzaile sintagma bat, ba, izen sintagma bat, bai, sinpletzeko. Irakurri bezalako adizak behar du osagarri bat, adiz bat naiz, bai, osagarri bat eskatzen duena. Buruak bere ezkerrean hartuko du multzo hau. Eta liburua irakurri dut aditz sintagma da, eta aditz laguntzailek zer dute, aditz laguntzailek ere behar dute osatuak izan. Ba, multzo hau aditz sintagma etorriko da horren osatzera. Berriz ere, ba, eskataz kardioa naiz, baina hemen badugu euskararen egitura, eta inglesarena ispilu irudia litzateke. Gatozen berriz, gure euskararen ordena askatasunera. Ejan dugu, aditzaren aintzineko elementuak baduela izaera berezia, bai? Hori da, fokoa edo galdegaia. Bai? Hemen ere euskal gramatikariek aspaldian lan handia egin dute hori deskribatzen, ikusten zer den hor gertatzen dena, eta ikusten da, horren ondorioa da azkenean, euskarazko perpausan badirela posizio bat, posizio gisako batzuk. Bada foko posizio bat, bai, edo galdegai posizio bat. Perpausaren toki hau da galdegaiak okupatuko duena. Galdegaiaren ondotik beti aditzaukanen dugu. Bai? Eta galdegaiaren aintzinetik etor daiteke beste zerbait. Baina horrek ere izaera pixka berezia izanen du, mintzagaia izanen da. Beraz, aski eskema itxia da. Bai? Askatasun honen gibelean dugun eskema itxi bat da. Eskema bera betetzen da perpausez perpaus hemen. Eta beraz, hemen badugu bat egite zera korrespondentzia hori, amari topikoa, aitak galdegaia, eskaini dio aditza, eta gero perpausaren gainerako elementuak. Horain sintaxilariak etortzen dira, bai, deskribapen horretara, eta erretzen dute, bai, gertatzen dena, da, mugimendua. Perpaus batean, badugu, nola perpausaz gain edo, fokoaren zat izanen den posizio bat. Eta beraz, ze gertatuko da, perpaus batean, subjektua balin bada fokoa, subjektua aterako da bere tokitik, eta foko edo galdegai toki posizio horretara joanen da. Bai? Edo objektua, eta bar. Ala behar ez aditzak segituko da. Aditza ere mugituko da eta joanen da posizio horretara, eta topikoa ere, topiko bat balin bada, elementu bat topikoa balin bada, zera, toki horretara joanen da. Eta hauek dira, eraikitzen ditugun zuaitzak ideia hortatik abiaturik. Bai? Bereko partea litzateke, nola baitzeran, perpausaren egitura, eta gero, horren gainean, badugu galdegaiari dagokion eremoa eta topikoari dagokion eremoa. Beraz, ari nahiz erraiten, gauzabat, behar bada, sintaksirik sekulan egin ez duen jendearen zat, pixkat bitxia dena. Ari nahiz erraiten, perpaus barnean gauzak mugitzen dira. Bistan da, mugimendua metafora bat da. Bai? Metafora bat da, jaiteko hitz batek bi funtzio edo bi izaera dituela perpaus batean, izan naiteke adliberean subjektu eta galdegai. Bai? Eta batzutan, horren arabera, perpausan hartzen dudan tokia, desberdina izanen dela. Bai? Beraz, mugimenduaren ideia horrek, hipotesi horrek, tradizio luzea du hizkuntzalaritzan, euskararen gramatikan sakonki landua izana da, eta diakin ezazue hizkuntza guztietan gertatzen den zerbait da. Bai? Hizkuntza guztietan hitz orden aldaketa batzuk edo gertatzen dira, eta mugimenduari gozten zaizkio, berriz ere metaforikoki aipaturik mugimenduarena. Galdegaia eta mintzagaia aipatu dizkizuet, ez eztapenean ere hori gertatzen dela ejanen dugu. Baiezko perpaus batean aditza ejan dugu beti azken posizioan dela. Azkena gainera aditz laguntzailea da. Ze gertatzen da, ez eztapena ezartzen balin badiogu, aditz laguntzailea aukeratzen dela. Hanek ez ditu loreak erosi. Galderetan, gauza bera, pixka galera gaiarekin bezala, galdera hitzak beti aditzaren ondotik agertzen dira. Bai, gauza hauek pasako ditut. Beraz, momentuz, berriz ere ondorio zenbait hemendik atera ditzakegunak, buru osagarria jemana
Errekurtsiboa da, bai, buru batek osagarri hartzen du, eta hori berriz bilakatzen da beste buru baten osagarri, eta bar, eta bar. Eta hortan oinarriturik sortzen ditugu perpausak. Ondotik berriz ere, hizkuntzaz hizkuntza funtsean egitura mota berak aurkitzen ditugu. Gramatika arauetan oinarritua da, eta euskararen itzorden askea, ez da egiazko askatasun baten ondorio, arau biziki zorrotz bat zuen ondorioa da. Hau da galdegai posizioa, hau da topiko posizioa, eta egia da horrek ematen duela alako sormenerako gaitasun handia, edo zen gauza izan daitekelako galdegai, edo zen gauza izan daiteke topiko, baina araua bera gibelean zorrotza da. Orain, orain egiten ari naizen lantzeko edo aurkezteko, menderakuntza aipatuz. Menderakuntza sintaksian, menderakuntza terminoak edo erreferentzia egiten dio, perpaus bat, beste perpaus baten barnean ezartzeko posibilitateari. Bai? Beraz, ukan dezake perpaus bat badugu, barnean perpaus bat izan dezake, perpaus horrek ere barnean beste bat izan dezake, eta bai. Bai? Berriz ere, egitura errekurtsibo horrek maiten duen aukera bada. Hau pixka bat irudikatzeko, hemen perpaus erlatibo bat duzu adibide honetan, orain saritu duten ikertzailea deituko dute, saritu duten hori, ikusten dugu, perpaus bat da, bai? Aditz jokatu bat du. Aditz jokatu hori txertatzen zaio menderagailu bat, kasu honetan N, bai, perpaus erlatiboetan, eta perpaus horrek zer egiten du, zer du bere funtzioa perpaus nagusian, modifikatzailea da. Ikertzaile izena modifikatzen du. Bai? Perpaus bat emaren, beste perpaus bat. Ikusi dugu ez eztapenean, beraz, itzordena aldatzen dela, saritu dute, bai, ez dute saritu ejanen dugu ez eztapenean, bai, beraz dute hori ez da gehiago perpausaren amaieran edo gauzatzen, iduridu aujeratzen dela, bai, eta saritu ez dute, ez da bat ere zuzena euskaraz, perpaus nagusietan. Zer gertatzen da? Perpaus erlatiboetan kontrakoa izanen dela. Perpaus nagusietan zuzena dena ez da bat ere ona izanen, eta txarra dena ona bilakatuko da. Saritu ez duten ikertzailea egiten dute. Bai, gogoratu, saritu ez dute ez dela bat ere xuxena perpaus nagusian. Aldiz, ez duten saritu ikertzailea txarra da. Pentsatzea denak adorkirela. Eta horta, euskal gramatikari eta hizkuntzalariak aspaldian ohartuak dira. Eta hortan, oinarriturik edo proposatzen dut, arau batek zuzentzen dituela menpeko perpausetako itzordenak, eta arau hori da menpeko perpausetan adiz jokatua azken elementua izan behar dela. Hai? Eta hemendik aintzina eginen dudana izan eta hipotesi hori erkatu eta aberastu edo moldatu beharren arabera. Nola erkatu? Beraz, erran dugu hizkuntza gure gogamenean gure gogamenaren ezaugarri bat dela. Eta hizkuntza, gramatika, arau multzo bat dela, eta gainera hiztun gisa ez girela bat ere ohartzen gure ezagutza hortaz. Baina badakigu, aldi berean, hiztunek epai biziki argiak ditugula. Badakigu zer den zuzena, eta badakigu zer ez den zuzena. Badakigu azkenean gure arau horiek zer sortu dezaketen eta zer ez. Beraz, proposatzen dugun hipotesi horren erkatzeko zer eginen dugu. Hiztunen gana joan, eta ikusi, saiatu gure hipotesiaren mugak edo testeatzen edo erkatzen, bai? Erosoa da, hiztunak gu girelako, beraz, introspekzioa ere erabili dezakegu hizkuntzalaritzan. Beraz, ea, mendeko perpausetan adiz jokatu azken elementua da, bai ala ez? Goazen ikustera zekertatzen den. Perpaus nagusietan ikusi dugu, bai, galdegai, mintzagai egituraren ondorioz edo, adiz ez dela ala behar ez azken elementua, gauzak agertu daitezke ondotik. Zer gertatzen da perpaus erlatiboetan, ba, iduridu araua betetzen dela. Atzo saritu zuten ikertzailea etorri da ongi da, baina saritu zuten atzo ikertzailea ahunt txarra da. Bai, beraz, menderakuntzan gauza batzu, bai, arau hori iduridu zohozki aplikatzen dela. Gisa berean, zer lantzen duzu tesian galdera egin dezakegu? Galdera hori mendeko perpaus batean, ba, zera, perpaus erlatibo batean sartzen bali madugu emaitza txarra bilakatzen den.
txalarra bilakatzen da, bai, B adibidea hemen. Zer lantzen duen tesian ikertzailea ezagutu nahi duzu? Ezin da, aliz, tesian zer lantzen duen ikertzailea ezagutu nahi duzu? Bizki ongi da. Bai, ezin da elementurik izan, ezin da elementurik izan adizaren ontik mendeko perpeusten. Momentuz iduridu gure araua xuxena dela. Ala ere, orain hasiko gira mugak ikusten, ara horrek ere mugak ditu. Eta izenaren isiltzetik sortzen da, hemen gure ikusiko dugun lehen muga. Eta hori ere euskal gramatikariak bai, bultiauntan ohartuak dira hortaz. Saritu duten ikertzailea. Bai? Zer gertatzen da? Euskaraz, izenak isildu ditzakegu. Beraz, ikertzaile izena, hor, kendu dezakegu biziki egez. Saritu dutena erraiteko. Orain, so egiten bali madugu itzordenarekin gertatzen dena, itzordenarekin gertatzen dena so egiten balin badugu, ikusten dugu, izen hori isiltzen dugunean, bapatean iduri duela itzordena berriz askatzen dena, dela. Ez duten saritu ikertzailea egin dugu, ez dela xuxena, baina ikertzaile kendurik ez dutena saritu xuxena da. Hai? Beraz, aditz laguntzailea aukeraturik. Gauza bera, galderetan, aditzaren ondotik edo zein elementu ezagirik. Gramatika aipatu zuen atzo ikertzailea txaja da. Gramatika aipatu zuena atzo, ez da intxaja. Bada, bai, bada gauza berezi bat ala ere. Kasten duzu, izena isiltzen dugunean A artikulua guzten dugu, eta artikulu hori lotzen zaio kasu horretan aditzari. Ez dutena saritu. Ez duten, saritu ez duten ikertzailea, baina ikertzaileken dutik dik, hori aditzari lotzen zaio. Hori berezia da euskaraz. Bai? Morfema ustartua dela egiten dugu. Ala behar ez zerbaiti lotu behar zaio. Beste determinatzaile artikulua iniz ez dira alakoak. Bat eta ura bezalako erakuslea adibidez, bere gainak dira, ez dira deusi atxiki behar. Beraz, zer gertatzen da saritu ez duten ikertzaile bat edo saritu ez duten ikertzaile ura erraiten dugunean, eta ikertzaile izena isiltzen dugunean, ba berriz ere araua zorrotza bilakatzen dela. Bat eta ura ezin dira A bezala joan aditzaren gana. Ez duten bat, ez duten ura saritu, ezin da. Ezin dira ere toki hortan gelditu, ez duten saritu bat, ez duten saritu ura. Ekin dezakegun gauza bakarra da bat edo ura bere tokian utzi, eta itzordena zorrotzki aditzazkena mantendu. Bai? Beraz gure araua aldatu behar duku. Mendeko perpausetan adiziokatua azken elementua da, osatzen duen burua bertan gauzatua baldin bada. Beraz eta bakarrik perpausak ondutan hartu behar dugula, baizik eta nun txertatzen den. Inguruko elementuekin duen ahemana. Bai? Eta inguruko elementua isila baldin bada, orduan aditz, ez da alabeak ez aditz azkena izan behar, bai? Araua ez da zorrozki aplikatzen. Kasu honetan, izena isiltzen dugu eta gainera artikulua bera kentzen dugu kanpoko alde hortatik. Araua menderakuntzari buruzkoa dela proposatzen dut, eta ez perpaus erlatiboei buruzkoa. Beraz, pixka taratago joan behar dugu behiz, eta horretarako perpaus adjunktuak aipatu nahi nituzke hemen, emaiten dutelako alako anistasun bat, eta beraz gure araua testu inguru desberdinetan edo erkatzeko aukera emaiten dutelako. Perpaus adjuntuak etortzen dira modifikazio bat ekartzea perpaus nagusiari bai, oroa. Perpaus adjuntuek etan zegertatzen da bat, gure perpausa, eta perpaus nagusiarekiko nolabaiteko erlazioa jemana egiten duen beste elementu bat hemen gohiz. Euskaraz, ez dakigu sobera zer diren elementuak, pixkat simpletzeko posposizioak, bai, edo atposizioak deituko ditut denak, bai? Ez da, ez dira ala behar ezala, baina ala deituko ditut. Beraz, hemen adibide guzti hauetan, zer formatu desberdina edo hartzen du aheman horrek. Lehenean, ahen posposizio hori menpeko perposaren ondotik agertzen da. Bigarrenean, bai, ane ona etortzen zela, orzadarra ikusi zuen, ez da deus. Kasuntan ez da deus. Ez da posposizio agirikorik, ez dakigu isildua den edo ez den, baina gutien ez da deus entzuten. Beste batzu, naiz eta bezalakoak, menpeko perpausa haintzin gauzatu behar ditugu. Naiz eta ane etorri den, bla, bla, bla. Beste batzu badira oraindik, beste lako izaira badutenak, ez bezala, bai, ane eltzekoa denez, ez hori artikuloa bezalako xea da, morfema ustartua delako, ala behar ez aditzari lotu behar zaio.
Eta horreinik komplikatuago baditugu posposizio komplexuak. Hane heltzekoa denez gero bezala hor baditugu bi elementu, bat ustartua, bat askea. Beraz, eginen duguna, izanen da, begiratu bako txarekin zegertatzen den. Araua zuzena baldin bada, lehenean, lehen ereduko menbeko perpausak ala behajez aditz azkenak izan beharko lirateke. Aditza beti azkena, zergaitik ahen hori badutelako ondotik. Bigarrenean, ez da elementurik ondotik, bai? Ez da posposiziorik, ez da bururik ondotik. Beraz horietan, itzordena, behar bada, espero genezake, askea izaitea, bai? Izena isiltzen dugunean bezala, erlatibozko perpausetan. Buru hori, ezkerrean delarik ezakiko zekertatuko den, ez zaigu oraindik atera konfigurazio hori. Ezekin, ez posposizioarekin, hori pikat A bezalakoa denez, pentsaliteke ez hori mugitzen dela, beraz libratzen duela perpausaren eskuineko eremu hori, eta beraz libratzen duela, ere askatzen duela itzordena aldatzeko aukera, beraz ezekin behar bada aditza ez dela ala behar ez azken elementu izanen, eta ez gerorekin bada ezakiko sobera. Hor bat dugu ustartua den hori, baina bada gero ere beste elementu hori. Beraz, ikusiko dugu, zegertatzen den. Posposizio bere gainekin, ahen bezalako elementuekin, pixkat azkar joanen naiz, baina ikusiko dugu, bai hemen ere pentsatzen ginoen bezala, hori ikusi ginoen bezala, zohozki edo zuhunki adizazkenak izanen direla menpeko perpausauek. Hane etortzekoa zen atzo ahen ez azuzena. Hane atzo etortzekoa zen ahen, bai, baina aditza ez badazken posizion ez du funtzionatzen. Eta berdin ez estapenarekin. Ez estapenak ez du aditzlaguntzailearen toki aldatze hori edo eragiten al. Azken posizion utzi behar du. Hai? Lehen aurre ikuspena betetzen da. Ea bigarrena. Bigarrenean, gogoratzen mazua, ez ginuen ez da bereziki posposizio ageriko. Bai, menpeko perpausa bere hortan ikusten dugu gutien, ez? Tarran dugu bakaso horietan, seguruenik itzordena berriz askatzen da, dozen gauza egin daiteke. Hemengo adibideak erakusten dute ala dela. Aditza ez ala behar ez, azken posizioan izan behar menpeko perpausa horietan. Hane etxeratzen zela diskretuki denak esnatu ziren, hane etzela, brez ez Estebanarekin, hane etzela etxean laguntzen baita gertu ziren. Edo galderarekin, nora joaten zela hane agertu zen hortza deja. Beraz ez da, labarrez, azken elementua, egin batean aurre ikusi bezala. Naizetarekin zegertatzen da, naizetarekin ere itzordena askea da. Ez da, aditza ez da, labarrez, azken posizion izan behar. Naizeta hane ez ten etorri, zera laguntzailearen toki aldatzearekin, naiz eta hane etorri den gauean, elementu batekin adizaren onotik, aski xuxenak dira. Hemen interesgarria da konparatzea ahenekin, esan nahi bertsua baitute naizetak eta ahenek, baina funtzionamendu ahaz desberdina erakutsiko dute, edo inpulsatuko diote menpeko perpausari. Ezekin, bai, beraz morfema ustartu hori adizari alabeak ez lotzen dena, pentsatzen ginoen bezala, artikuluak bezala jokatzen du. Aditzaren gana, menpeko perpauseko aditzaren gana joan daiteke, eta hitz ordena, hortaz, ez da hain zorrotza, ez da hain zuruna izanen, araua ez da aplikatzen hemen. Aldiz, ez gerorekin berriz ere, zerak, zorroztasun hori ere berriz ere gauzatzen da. Ez denez ikaslerik etorri gero ez da posible, ez ezin da joan aditzarekin eta gero utzi, baina gero ezin da joan ere ez ekin, ez denez gero ikaslerik etorri, ez da soluzionik, aditzazkena izaiten segitu behar du egitura honek. Beraz, gure gutxi gora bera, gure emaitzak pentsatzen ginuen horabidean joiten dira, gertatzen dena da, gauza behi bat ikasi dugula, naiz eta so eginez. Naiz eta erakusten diguna da, burua perpausaren ezkerrean baldin bada, ez dela deus gertatzen. Benetan arazoa sortzen dela, buru hori modifikatzen den elementua edo burua perpausak eskuinean duenean. Beraz, bi minutu hartuko ditut zergatik galeraren zat. Bai, zergatik galeraren zat ez dut erantzunik, pista batzuk bat ditut bakarrik, eta bi pista hemen aipatu nahi nituzke. Ale batetik, bai, beraz galera da, azkenean, zergatik Euskarak behar du komplikazio hori. Perpaus nagusietan gauza bat, menpeko perpausetan,
hiper komplexua den arau bat ondoko elementua ondoko elementuaren izaeraren arabera aditziazkena izan bada, zer gaitik. Lehen gauza da, beste hizkuntzak so egiten baitugu, gauza bera aurkitzen dugula edo iduri duela gauza bera gertatzen dela zenbait hizkuntzetan. Adibidez, turkieraz eta japonieraz. Hemen turkieraren adibide bat, menpeko perpaus batekin, lehenean aditza da menpeko perpauseko azken elementua, bigarrenean zer saiatzen gira, beste zerbait ezartzen aditzaren ondotik eta txarra bilakatzen da. Deus ezin da agertu, menpeko perpausetan aditzaren ondotik turkieraz. Beraz, horrek alako, pista batzu irekitzen dizkigu badakigulako, bestalde ere, subjektu osagarri aditzetan badirela alako joera batzu. Ez izkuntza pixka bereziak dira. Initzetan, erakutsa izan da, izkuntza horiek kasu sistema bat dutela, euskarak bezala ergatibua markatzen baitugu. Hizkuntza horiek ere, hainitzetan itzordena askea dutela, euskarak bezala. Bai? Turkierak eta ere itzordena askea dute. Eta bar. Beraz, baliteke aditzazken mugiztapena izatea, osagarri aditz, bai, subjektu osagarri aditz, hizkuntzen beste ezaugarri bat. Eta hemen, bitzetan, berriz ere pista bat esplikatzeko nondik ze izan daitekeen honen jatorria, horretarako txeketo, bai Karlo Txeketo hizkuntzalariaren ideia batzuk egin nahi nituzke unat. Piskat azkar. Interesgarria da, berak egiten duena delako, ez da hizkuntzak berak alako komplexutasuna, ez du gramatikak ekartzen komplexutasuna, baizik eta hizkuntzaren prozesamenduak. Bai? Eta bost ideiatan oinarritzen du bere hipotesi hori. Beraz, gramatikak interfazea du gogamenaren hainbat modulurekin, horien artean prozesamendua, epe laburreko memoria erabiltzen duena, eta hortik sortzen da problema. Proposatzen du, egiturak izkatearen ordenean tratatzen ditugu, epe motzeko memorian oinarritzen da tratamendu hori, bai? Izbatzu aztertzen ditugu eta bere alaztertzen ditugu, bai, gure memoriak baztertzen ditu. Osatzea jemana buruen artekoa da, bai, buru batek osagarri bat hartzen duenean, azkenean osagarri horren burua bilatzen du. Eta osatzea, prozesamenduan, tratamenduan, osatzea jemana identifikatuko da buru bat aurkitzen denean. Osagarri bat aurkitzen dugunean, prozesadoreak ez du identifikatu ala behar ez osatzea jemanik. Eta beraz, ze proposatzen du txeketok. Proposatzen du, lehenengo lehen eskeman, badugu burua eta ondotik osagarria. Erraiten du, hau bikaina da prozesamenduaren zat. Badugu burua, prozesadoreak buru hori identifikatzen du, eta erraiten du, bilatu behar dut osagarri bat, eta pum, bere ala du. Aldiz bigarrenean, lehenik, zera tratatu behar du, osagarria tratatu behar du, bai? Tratatzen du, eta ja, pasatzen zaio, ahazten du. Eta gero burua iristen zaio. Baina buru hori, dagokion osagarria ezin dio gehiago eskaini, epe motzeko memoriatik atera duelako. Eta txeketok proposatzen duena da, hirugarren konfigurazioak laguntzen duela ber, bai, prozesamenduaren atzera egite hori. Aditza baldin bada, beraz, osagarriaren burua baldin bada osagarriko azken elementua, prozesadoreak egia da osagarria tratatzen duela, perpausa tratatzen duela, baina burua aurkitzen duenean ondotik, atzera, justu ondoko, justu aurreko elementua aurkitzerakoan, nahikoa izanen du, buru osagarria jemanaren behera ikitzeko. Ara, ez dut, bai, horzen utziko dut, ez dut. Bai, ondoriak, alaz, bai, piskal luzatu naiz. Bai, ondorioko, biziki laburki ikusi dugu, gramatikak edo hizkuntzak direla azkenean, itzez, bai, iztegi batez, arau multzo batez, eta baita ere interfaze efektuez osatutako sistemak, gramatikaren oinarrizko ahemana burua eta osagarriaren arteko ahemana dela, hizkuntzak baduela edozein perpaus sortzeko gaitasuna, bai, baina gaitasun hori ere mugatua dela, bai, gaitasun hori ere mugatua dela azkenean arauetan oinarritzen delako, eta azken gauza txarre orokor berak aurkitzen ditugula hizkuntza. Mila esker. Berandu xamarra segia, eta bueno, ez dut, berezi duzula, eta gainera, bueno, askatasun hau ere mugatua daukagu. Tira,
Nik uste dut galderan bato benetan asko, baina, bueno, batian utzi beharko genuke, behar badaze, Bueno, ni galdera bakarra egingo dut, asko ingo nizkizuke, maia, baina bakarra. Neri gazta eta goxokito fienzera konturi gustatu zait. Eta esan daiteke sintaxilariek zuen azterketak egiten dituzunean, zenbatean jo kontuan hartzen duzu edo ez duzu kontuan hartzen, kultura ez aupidia edo esango nukeze. Nik nere eguneroko bizitzan, tofezko gozokia, markatu, gozoki tofea zer den ez dakit, ordu nik irakurketa hori enuke egingo. Esan nahi dut, litekeen munduan, nik ez dut horren ambigua ikusi, ulertzen dut zergatik jarri duzu nahi bide, mi ez dut hor, kulturaren ezaupidia zenbateaino erabiltzen duzen pixa kontrastatzeko. Bueno, badak edurantzu luzea eskatu ez, izan zakelea bineo. Bai, hori lotua da, astapenan aipatu dutan ari, azkenean Euskaldun gisa beti ari girela gure hizkuntzaren eta beste hizkuntzekin konparatzen. Eta egia da, ni haurek ezakit hola ejanen nukeena. Bai? Ez dakit, menu horretan hori bera erabiliko nukeen postre horren deskribatzeko. Ez dakit hori duzu onatzeko ideia, egin batean bai. Eta egia da, hemen, gazta eta gozoki tofizko tarta, hori pixkat pasatut, baina ulertu, nik ere ez dut biziki harri, ulertu ziteken ere tofia dela gazta eta gozokizkoa. Beraz, bada, irugarren esan nahi bat. Eta, hau ere, sukaldaritza ez daene ahloa, eta ni haurek egia ezan, horren gibelean, hori, egitura hori dela asmatu dut, gaztelaniazko itzulpenetik abiaturik. Bai, beraz, aurkezpenean trampatxo bat edo egin dut, ezagutzaren edo utxune horiek osatu ditut beste indizetatik asmaturik. Oso ondo, eskerrik asko, maia. Bueno, hemen txautziko dugu. Mila esker.